Egunotan 6 urte betetzen dira Josemiel Bidador hiltzenetik eta euskal kulturaren ikerlari nekaezina, idazlea, poeta, euskara irakaslea, dantzaria, gizon polifazetikoa, gazte, joan zitzaiguna gainera, 40 urte eskaz besterik ez zituen, eta haren omenez bere bizitza eta lana gogoratzeko pastorala osatu zuten hainbat lagunen artean, iazko urrian taularatu zuten lehen aldiz Iruñeko Burguen plazan, Josemiel Bidador, Iruñeko Euskaldunak pastorala. Ikuskizunaren arrakasta itzela izan zen eta sarrerak agortzeraino gainera, 700 gora pertsona bildu ziren bertan eta ikusle askok inguruko kaleetatik ahal bezala jarraitu behar izan zuten ekitaldia, eta ikuskizunaren sortzaileek duguna dantza taldeak, zaldiko maldikok, euskaldunon biltokiak eta karrikiri elkarteek erabaki dute bigarren saio bat ere egitea. Martxoaren 19an lan horren bigarren emanaldia ikusi ahal izanen da Barañengo auditorioan, arratsaldeko 8:00 aurrera. Eta Bidador pastoraleko kide parte hartzaile 3 ditugu gure artean. Alde batetik Kike Diezdeltzurrun antolatzailea, egunon. Baita zuri ere. Eta Arizale 2, Leire Zabaltza eta Julen Leuza, egunon eta ongi etorri. Eskerrik asko. Arizale, hitz horren atzean zer dago? Leire. Arizale, ari eta zale. Bueno, aritzen zarete... Sustraia ari eta txizkia zale. Beraz, aritzen zaretela eta gustora gainera. Oso gustora egiesateko, Kike egiteitu gintun eta egiesateko doaia izate, ezta, Julen? Bai. Bueno, ni hori nintzen hasieratik guk ederlezi, ni duguna dantzateleko partaidea naiz, eta ederlezi pastorala ekarri genuen, zela zuberon atera, Michel Etxekoparrek antolatu zuen pastoral bat, baina formatu txikian, ez udan egiten diren pastoral haundi horiek bezala. Ekarri genuen Iruñera, Burguen plazara, eta han ikusi genuen, bukatu, amaitu zenean, Jon Alonso eta Patxi Larrion etorri ziren esanez, hori. Gero ni jakin nuen, idea hori atzetik zebilela nonbait, baina, eta Patxi Larrionek esan zuen, Jon Alonso hasi daia Bidador pastoralaren libretoa egiten. Eta gu hor hasi zen, eta gaina esan zuenean esan genuen, hau ez datera behar, inoiz baina. Olako beti ogurritzen dien harrika da guztiak bezala. Orduan, bai, eta, ni musikaria naiz, musikari lanak egiten ditut duguna dantza taldean, baina kasu honetan aritzeekin hitz egiten eta esan nion, nahi nuela kantatu edo, eta gero jakin genuen, izena Arizale dela. Arizale dira guztiak, ez? Kantatzen dutenak, eta gero antzesle lanak egiten dituztenak, eta bar. Beraz, aritzen diren guztiak jendaurrean. Behintzat, ikuskizunak esan dugun bezalaxe, Josemiel Bidadorren ibilbidearen glosa errepasoa egiten du, tekla asko jo zituen artista izan zen sortzaile iruindarra, berriz ere gogoratu dezagun apur batean Josemiel, ez da? Idazlea, dantzaria, ikerlaria, alkatea, laguna, familiakoa, horiek guztiak ageri dira pastoralean, Kike? Bai, tarteka ageri dira, ez da, eta azken finean, zuk esan bezala, dantza arloan, ez bakarrik dantzari, dantza taldetan, baita ere dantzaren ikertzailea, ez da, esate baterako, eta badu oso liburu mardula, ikerlan mardula, dantzaren reforma Euskal Herrian, eta liburu edo lan horri eman zioten Bilboko sari bat, Unamuno saria, eta dantza arloan dabilen ikerlari orok irakurri beharko lukeena, ezta? Hori hala esaten dute adituek, ezta, liburu horri buruz. Hori dantza arloa, gero literatura arloa ere bai, ez bera sortzailea izan baitzen, olerkiak idazten zituen, bestelakoak ere bai, eta hil ondoren aterazion Pamiela Etxeak utxianiko azkurria izenburuko olerki liburua. Baina aldi berean, garai batean, gurean, idazten aritutako jendearen berri eman digu, ezta? Horietako idazle batzuen gaineko aipamenak edo idazleak ehaztuta genituen, edo baztertuta, edo zokoratuta, hainbat arrazoi direla medio, eta berak ekarri zituen berriz ere oroitzapenera, ezta? Eta behar bada, horien artean nabarmenena, edo nabarmenetako bat izan daiteke Nabarrerian bertan jaio zen gizon baten lana, Alexander Tapia Perurena, Nabarrirako iturriaren parean, jaio zena horko etxe batean, eta gizon hau sortu zen 19. mendiaren bukaeran, eta idatzi zuen 36 arte, gutxi gora bera. Gero ia esateko, gerra hasi zelata, eta inguruan ikusi zituenek eraginda,
sortzen jarraitzeko gogoa ahitu egin zitzaion, ezta? Eta handikan aurrera ez zuen ia olerkirik ere egin, Alexander Tapia Perurena, ezta? Hori ere, gizon horren lana berriz ere berreskuratu zuen, edo argitaratu zuen Jose Miguel Bidadorrek. Baina gero ere, ez dakit, esate baterako etxe honetan ere aritu zen, tuteratik kronikak pasatzen ez zituen, aspaldian duela 20 urte eta 25 urte, tuteratik herriberako kontuen berri ematen ez zituen, eta nun bizi hango giroan sartzen zen bete-betean, esabaterako lanera joan eta hango tuterako erraldoien konpartxan, kide izanen baitzen, eta horregatik konparsa, tuterako konparsa aritzen da, edo aritu zaigut, arituko da ere pastoral horretan. Gero ere, Kike, eraberean, Bidador pastorala Iruñerriko euskaldunei eginiko gorazarrea dela nabarmentzen duzue. Hori izenburu nagusia Jose Miguel Bidador, eta izenburu txipia edo gorazarrea, azken finean, Jose Miguel Bidadorren bizitzaren eta lanen bitartez, mezu bat plazaratu nahi izan dugu, ezta? Hemen euskaldunak, hemen gaudela betidanik, mendez mende, Iruña euskal kulturaren hiriburu nagusia izan dela, idazle klasiko lapurtar batek aspaldian idatzi zuen Iruña euskaldunon hiri buruzagia dela, eta hemen bizi garela gu, arga ondoan, hemen jaio, hemen hazi, eta hemen bizi, eta duena merezi euskaraz adirazi, ezta? Olako kopla bat esaten du arizaleetako batek, hain zuzen ere gure Julenek hainbat aldiz pastoralean, eta hori nabarmendu, hemengo jendea euskalduna betidanik izan dela, hemengoak garela, hemen bizi garela, eta hemen bizitzen jarraitu nahi dugula, eta gainera gure jendea oso sortzailea dela, ezta? Arlo guztietatik begira. Eta 80 lagun inguru aritu zaretela, arizale, kantari, dantzari, musikari, eta gainerako lanetan, ezta? 80 lagun biltzea, ez da goza erreza, ezta? Kikek deitu zintuzten, nola izan zen kontua? Nik uste du, leireri ez da izan zen, ez? Ni horrego nintzen hasieratik, baina, horrego nintzen hasieratik prest laguntzeko edo parte hartzeko, gero egin zen talde bat, non ez naizen egon, baina Kike bai, logistika taldea edo, eta haiek arduratu ziren jendea bilatzen. Nik uste lehenengo muina izan zela 6 arizale nagusiak, kantariak bilatzea, garela 3 mutil, alegia Mintxo Garaikotxea, Ibai Osinaga, dela Irunberrikoa, eta ni. Eta gero, edo lau, eta Martxelo zotez, 4 mutil 8 gara bargatu, eta 4 neska. Diela, Linandueza eta Natei Etxea, Hortzadar taldekoak, eta Beltxaren kantu bikotea dute, orduan nahi ditu zioten, eta azkeneko 2 neska faltan, azken putz leire eta iratzu. Hoi da. Hortan Kike hasi zen, edo nik Kike izan zela, ez? Egun batez hola gauean, edo arratxean jaso nuenik Kikeren telefono deiat, Kike aspadianik ezagutzen dut, eta hasi zitzean eri pastorala baten inguruko proiektua kontatzen, hain zuzen ere pastoral hau, nik nekien deusen, eta izugarri politia duritu zitzaidan, eta hor zebilen, gira eta buelta, eta gira, tetzuen deusen esaten. Eta zuak abesten duzu, ez dakit zert, ez dakit non, eta esan nio, labur bilduz, Kike, zer nahi duzu nik pastoralean parte hartzea, gustu handiz. Eta ezagutzen ote duzu beste norbait, ez dakiz beste neska behar dugut. Bai, lagun bat izan behar diot, nik berehala irantzun nuen buruan, beti oso kantuzalea gara eta hola, eta gero gainera esan ziren aldez aurretik nortzuk ziren ari zirenak edo arizale izanen zirenak eta jaia denak elkar ezagutzen genuen. Eta jakina animatu nintzen, baina bai Kikeri pixkoat kostatu zitzaion, edo ez dakit oso diplomatikoa izateagatik. Gauzak taxuz egin behar baitira, ez da? Eta gero, 8 horiek ja izan da, behartzen jendea, figurante lanak egiteko estena gainean, eta gero abesbatza egiteko kantuan, ze pastoralak ditu, koplak banaka egiten direnak, eta hori egiten dugu aipatutako 8, eta gero 3 kanta, 3 abesti, guztiek batera egiten ditugunak. Orduan hor, duguna dantzataldeko dantzari batzuk apuntatu ziren, baita satanak egiten duzten 2 pertsonaiak dugunakoak dira, eta gero azkenean deitu zen txanterako abesbatza, edo ez dakit, zein den abesbatzaren izena, Arturo Gampion abesbatza, edo... Lagun talde bat ezagutzen genuen, txantrean, kantariak eta gehienak edo asko euskaldunak, eta zen genuen, izan daitezela, agertokian euskaldunen biltoki elkartaren hor euskaldunak, eta hoiei deitu, eta joan ginen ara, txantera, eta esan genien, zuen lana izanen da funtsean, bizpairu kantu eman, eta ikasi pastoraletako betiko doinu hori,
bakar hori eta kitxo, baina gero, egia esateko, ielkaldi bakoitzak badu bere erritmoa, bere doinua, eta lana denek bezala gogotik egin behar izan dute edo duzue, ez da? Nik ez dakit, hasieran ez nizun gauza handirik esan zuri behire, baina, bueno, pastola hirukantu, baina gero, doinuak eta erritmoak eta pausoak eta... Ez, baina nik uste hori esan omen zenien, zera korukoia ez deus ere ba, ez? Bizpairu pauso atera sartu, eta hauek, baina nola bizpairu pauso sartu, eta izugarrizko lana izan zen, ez, baina gure arizalena bagenekien, ez? Pastoral batean aritzeko, apaldiak eta koplak eta kantatu beharra eta memorizatu beharra dago. Bueno, 80 lagun bildu, antzerkia, dantza, musika egiteko, koblak abesteko, 80 lagun hori guztia gobernatzea ez da gauza erreza izanen, ez da? Eta urriaren aurretik pesatzen dut, hilabete zenbait ere adituko zinatela... Baina esateko gure kontu honek maiatzean beteko ditu 2 urte. Orduan, zuen ensaioak hasi ziren joan den urtean, urtarrilean. Bai, urtean. Urriko emanaldia emateko. Orduan, urtarrilean hasi, hilabetean 2 aldiz, eta gero bukaeran gehiago. Aurretik egin ziren bilera guztiak. Bai. Eta gero, bueno, Jon Alonsok testua egiten zuen, eta guk egin genituen bilerak musikak erabakitzeko, ze musika batzuk baitirela hango pastoraletakoak, baina beste batzuk hartu ditugu Nafarroako herrikoiak. Gero Roberto Antzano akordailariak ere 3 doinu sortu zituen eta sartu ditugu. Eta, bueno, hori, entsaioetan hasi aurretik guzti hori egite prestatzeko bilerak egin genituen. Ni gutxienez musikaren arloan hori nintzen laguntzen, buru belarri. Bueno, urrian eta Borgoen plazan, eta orain martxoan, eta Barainaingo auditorioan, orain ikusi beharko da, ikuskizuna nola moldatzen den kaleko agertokitik barruko aterperak ike. Bai, berez, pastoralak plaza... Aldaketak badaude? Aldaketa nik ustot oso txikia, berez pastoralak plaza zabalean irekian ematen dira, eta, bueno, Burgoen plazakoa, egia esateko, eguralditik hasita oso ongi atera zen, ezta? Agertokian horren beste jende, bino gero, agertokira agertuetzen jendea ere, atzean lanean ura guztia muntatzeko, goizeko 8 territarako, 9 zen jende asko, Burgoen plazan, eta ez dakit, 50 baldagu lanean, armaila jartzeko, lehendabizi erratzak hartu eta dena garbitzeko, gero atzeko horma, edo atzekaldeko hori muntatzeko, oialak, zurezko egitura, lamioak eta hori guztia, eta egun zoragarria atera zen. Nik uste dute jendea oso pozik, batzuen begiletan ere malkoak edo isuri omen ziren, ez da, zuek aurrean kantariari zinetela, eta, bueno, egun zoragarria, hori nik baten bat ikusi nuen, eta zuek ere esan zerote, iruditu zait, ezaguren bat edo beste hor, ikusleren bat edo erdi unkitua edo, ez da? Kike, eta Barainaingo ikuskizunean zerbait aldatuko da? Ez, Barainaingo ikuskizunerako funtsian ez dena da, ez, ingo da, egia esateko, Barainaingo agertokia oso egokia da, oso handia, zabala, eta han dena sartuko da, baita erraldoiak ere, ez da? Orduan, plaza zabalian eman beharrean, haiek guregana jo zuten, interesa zutela, ia eman ote genezakeen berriz ere, barizaleak bildu, zer emanen dugu, bai ez dakiz zer, eta aurrera, ez da? Egia esateko, hasi ginean, esan genen, urrian emanen dugu, baina aldi bakar batez emanen duzu, eta gero, gauzak etorria ikusita erabakiak hartu, ez da, horrela. Bueno, 700 gora persona bildu zen dituzten, Barainainen zenbateren zat? Barainainen bada tokia, esade 600 inguru edo, esan digutenez, ez da, 600 jarleku, beko aldean eta goiko aldean, ongi dago, oso toki dotoria da. Iruñerrian ikusteko, azken aldi izango da? Hori da, azken aukera, hemen Iruñerrian ikusteko. Seguro zaude, zezenak utzi behar dituztela, toreatzaileak ere esaten dute, Ez, benarizalek, hori erabakia dago, bilera batzarra ingenuen, eta... Bueno, eta beste 3. saio bat ere izanen da, aurreratzerik badago edo... Oain beste 3 pastoral ditu. 3 pastorales? 3 emanaldi. Beste 3 emanaldi, eta non izanen dira? Bueno, lehenengo hemen Barainainen, eta baina gero badugu beste bat Gotainen, Zuberoan Xiru jaialdian, gaudela denak ola urduri, Zuberoan olako zerbait egiteko, eta gainera egiteagatik, eta gainera soinu ekipori gabe egiten du. Gotaineko plazan. Bai, Alonsok esan zuen behar bada kaskoekin joan behar ote dugun edo harrika da igual ongi etorria egin ote diguten eta baina pastoralari
sakrilegio bat egin diozue, zuen modura Ez. moldatzen ordenara, eta ez ditugu- Julen, badirudi baiet, zerbaitetan bai. Ez ditugu aipatu, baina, bueno, hemen, zuk lehen esan duzu, 80 pertsona hor lanean ibiltzea edo buruzagi lanetan, 2 pertsona daude erresentak diela, bueno, Aritzi bainez, Iruñekoa ez dugu izitugu aipatu. Eta bestea, Ihitziri hart, alegia, Zuberotarra. Orduan, gotainen egitearen agertu zenan, denokola aurpegi txarrak, baino hitzek, eta nik uste dut etxetik prestatu ekarri zuen diskurtso bat, esan ez. Hemen egin duguna, da nik nahiko nukeena Zuberoan ikusi, alegia urte batez Euskaraz egiten den proiektu bat, eta olako haundikeriak egin gabe eta ez dakizte zerbait polita interesgarria atera daitekena eta bar, eta nik nahiko nuke. Hombre, ez gara idea horrekin joan behar, ez? Esatera Zuberotarrei, hau da egin behar duzuena, ez? Baina berak guzti hori esan zuenean, nik erabilitako baino hitz askoz hobeagoekin, bardoan isildu ginen, eta esan genuen, bueno, hola, hain argi bauzuzuk, joango gara Zuberora Kaskoak enduko ditugu, eta... Baina beldurra hondiz. Bai, dena den, esan beharra dago, hau eman baino lehen, eta joan den urtean, 2014an irailean, autoz joan ginela Zuberoara propio baimena eskatzeko. Michele Txokoparrekin elkartu ginen Mauleko plaza nagusiko Euskalduna tabernan, eta han agertu genion gure egitasmoa, eta esan zuen, ez da arazorik, eta nahi duzuena, eta gainera esan genion, eta egin kantu bat edo beste, eta, bueno, kantu bat edo beste ere egin ditu gure pastoralerako. Eta kantu horien artean, abesti bat mikrofono hauetatik aurreratzeko eskatu nahiko genizueke, Julen eta Leire, prestaudete zerbait abesteko? Bai, nik uste baietz, ez da Julen, nik uste da abestuko dugula Kikek berak idatzitako abestia da errepangora. 3 abesti egite ditugu guztiek batera, geroago beste bat jota moduan egite dutela Mintxo Garekotxak eta hitzek. Baina guk 3 egiten ditugu eta ingo dugu kantatzen den lehenengoa. Bueno, parte bat, bintzat. Lendabiziko apaldia ginen dugu. Bai, eta hitzak Kike Diez deuzurruenak dira, eta doinua... eta Ermuko herrikoia, doinua ez dakin nondik ateratzen duten, baina oso... Niri bidali zidaten, doinua hau eta horren gaina letra bat, Iruñeri buruz. Eta, bueno, hori atera zen. Bueno, nahi baduzue zintzurrak berotu apur batean, eta ziko gara, nahi duzuenean, Ze tono hartu. Ze doinu. Goizean gaudela. Doinu ona. Oso altua da, goiza izan da, goiza da, eta bakizue zintzurrak ez ditugu sobera. Bidango jartzun zarrak. Bale. Bajoago. Bai, bajo isagoa. Mega hor bat, eta venga. Bidangotzeko jartzun zarrak, bete gaitu beti minez. Zenbasu ezote zen itzali, Euskal Etxetan haunitz urtez. Gero txingarrak zilikatuta, denon artean sormenez. Sua ospatuz bizirik gaude, ileskilari aurreginez. Mendigatxa maite dugu baina, mendigatxa izatea ez. Lai la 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 lai, la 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 lai, la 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 lai, la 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 la. Konpontzeko. Mila kolorez jantzia dago, Euskararen izadia. Ollarango mendina barrean, pagoen berde argia. Iruñerriko udagorria. Nioen Juanes. Ez badakizu zein den arazoa. Hau ensaio baten modura hartu. Badakizu zein den arazoa, Julen, esan diazu bigarren apaldia, baina ni bigarren apaldia beste apotx bat egiten dut. Bueno, barkatu entzulego. Primera, nari. Entzuleak ezakite Kikek zea aurpegi daukan oraintxe. Ez. Bueno, oso ongi, bai. Bueno, ez da ingizatera, baina patu behar da 30 egiten dugula eta horrela arrazagoa da. Bidador pastorala. Ez duzue patxarana hartu, patxarra. Bueno, goizeko 10. Ez, horregatik. Bueno, Bidador pastorala Barrainengo auditorioan, hilak 19 arratsaldeko 8:00 aurrera, eta titular batean zure kazetaria zarelako Kike gure entzule horri gonbidapena. Ez, gonbidapena batzuk esan duzuna, Iruñerrian ikusteko azken aukera izanen da, nik uste dut gauza ikuskizun, polita, bizibizia, koloretsua, eta unkigarria ere izan daitekela, eta hor
txerituko gara. Ba, hilaren 19 arratsaldeko 8etan, sarrerak salgai daude auditorioaren web gunean, eta bestela oraindik ere gelditzen dira karrikiri dendan, Iruñeko alde zaharrean, 10 eurotan sarrera aurreratuan salgai. Eta DVD-ak ere salgai daude, agortu ziren? DVD-ak oraindik ere batzu gelditzen dira. Bueno, batzu gelditzen dira, eta denda horretan, bai. Burgoen plazako emanaldia grabatu baikinuen, bai. Kike Diez Dultzurrun, Leire Zabaltza eta Julen Leuza. Estimatua dago, nahi duzuen arte, eta suerta handia. Bai. Agur. Auzolana gustatzen zaigulako Metropoli Koral.